Kaixo, azidoekin hasiko gara eta ikusiko ditugun lehenengo azidoak azido polimeroak dira. Azido polimeroak egiteko aldez aurretik ikasi genituen oxoazidoak hartu behar ditugu eta polimerizazio zenbaki horregatik biderkatu. Esaten badugu, bere ikusiko dugu adibidez azido disulfurikoa, hartu behar dugu azido sulfurikoa eta bider bi egin behar dugu. Eta kendu behar dizkiogu N. Biderkatzen badugu oxoazidoari N-ken bat ur molekula kenduko dizkiogu. Pizkat korapilatxoa dirudi, baina adibideak ikusita ulertuko duzu egon. Izendatzeko, modu tradizionalean jatorrizko azidoari zenbaki aurrizkia jartzen diogu, eta gero modu sistematikoa dugu, baina modu sistematikoa nahiko korapilatxoa denez, normalean nik ez dut erabiliko. Erabiliko dugu modu tradizionala. Ados? Modu sistematikoan, modu berean egiten da, baina polimerizazio maila ematen duen aurrizkia jartzen dugu. Nik ikusiko dugu adibideak, baina bede diotxuet ez aidala gustatzen, oso korapilatxoa dela uste dut, eta modu tradizionala erabiliko dugu. Ikusiko ditugu adibideak. Adibidez, azido disulfurikoa. Polimerizazio koefizientea bi da, bi esan dugulako, así que bi bider oxoazidoa, azido sulfurikoa, ken N-ken bat, N bi berdin bada, N-ken bat izango da bi-ken bat berdin bat. Orduan, disulfuriko bat egiteko, oxoazidoa bider bi egiten dugu eta ur molekula bat kentzen diogu. Oxoazidoa bider polimerizazio koefizientea ken ur molekula kopuru bat. Zein kopuru? Polimerizazio zenbakia ken bat. Hau ikasten badozue, ez dozue arazorik izango. Ikusten dozuenez, aurreko bideoetan esan bezala, orain arte ikasitakoa jakin behar dugu. Oxoazidoak egiten jakin behar dugulako, eta oxoazidoak egiteko jakin behar dugu oxigenoarekin egiten diren lotura horiek ondo izendatzen, gero oxoazidoak ateratzeko. Meta, piro, orto. Hortaz, errepasatu. Jarraituko dugu. Azido disulfurikoarekin geunden. Azido sulfurikoa bider bi, ken ur molekula bakar bat. H-lau S2 osortzi, ken H2O. H2 S2 osazpi. Orduan egon ari, eta ikusten duzuenean zehozer arraro, horrelako itxura, hainbat azpi indize dituenak, eta orain arte ikusi ez duzuen formularen bat, pentsatu haber azido polimero bat izan daiteke. Ikusiko doguz, beste azido mota batzuk, baina hau izango zen azido disulfuriko. Nola izendatzen da modu sistematikoan? Hidrogeno eta oxodisulfato bost. Normalean ez dut erabiliko hori. Beste adibide bat, trifosforikoa egingo dugu. Azido trifosforiko. Orduan, azido fosforikoa idatzi behar dugu, horretarako oxoazido nola egiten diren jakin behar dugu, azido trifosforikoa. Tri, polimerizazio koefizientea. Oxoazidoa, azido fosforikoa. Ken trifosforikoa denez, ur molekula bat gitxi hau kenduko diogu. Bi izango dira. Kasu honetan, N iru da, N-ken bat izango da, iru-ken bat berdin bi. Kasu honetan, bi ur molekula kenduko dizkio. Egingo dugu eragita. Azido fosforikoa bider iru, bederatzi, iru, amabi. Bederatzi, iru, amabi. Eta bi ur molekula, lau, bi. Eta gelditzen zaigu H5, P2, O amar. Arraroz amarrane bai. Bueno, nola izendatuko genuke modu sistematikoan? Hidrogeno dekaoxotrifosfato bost. Badio txuet, azido trifosforiko, azido disulfuriko, eta horrelako izendatzeko modua erabiliko dugula orokorrean. Eta kimikan gertatzen den moduan, salbuespenak daude. Adibide berezi bat ikusiko dugu. Azido tetraborikoaren. Ikusten badozue formula hau, ikasi ezazue hau, deituko genuke azido tetraborikoa. Azido diboriko ditzen badugu, baita ondo legoke, baina berizen berezia azido tetraborikoa da. Zergatik, erabiltzen ditugu bi oxigenoarekin egindako lotura horiek, horregatik diboriko izango zen, hau anhidrido boriko dalako,
eta ur molekula bat batzen diogu. Eragiketa egiterakoan, lau boro agertzen zaizkigunez tetraboriko esaten dugu. Bi moduak ondo egongo ziren, baina izen berezia tetraborikoa da. Orduan, azido polimeroak, oxoazidoa bider polimerizazio koefizientea ken, ur molekula kopuru bat zein kopuru, polimerizazio zenbakia ken bat. N bider oxoazido ken N ken bat ur molekula. Ariketak egingo ditugu klasean eta duda guztiak klasean galdetu. Aurrera.